Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, zingo gea, ongitorri guztioi, eskerrik asko, etortzeatik. Eta, ez dakienarentzako, hemen elkarte honetan eta marruma kulturalean eta ekimen kultural askota egiten dira, liburu aurkezpena, kontzertuk eta tarteka diskoa, musika ere aurkezten dugu. Eta gaur da, holako ekimena ingo dugun egun horietako bat, diskoa hauxe da, Pizpirri, bai? Hasieratekan esango dut, salgai dakazuela, Baina, diska hau oso da berezia. Berezia aita alaba batzuk egin dutelako, Bizkaitarrak biak, Arrietek eta Amaiurrek, eta gaur Amaiur gurekin dago. Eta bereziare esango nuke, pixkat, zer kontatzen edo zer islatzen duen edo musika edo CD, zinta honek edo, ez? Bateko maitasuna, eta maitasuna letra larriz, besteko bizitzaren indarra, eta besteko espetxealdearen esperientziak. Amaiur motxiladune aurra da. Bai? Eta, ark baino beto, inork ez digu kontatuko urte luze hauetan eta ze kumetxo edo ze altxor edo egin duten. Gero bukaeran eta utziko dizuegu, aukera emango dizuegu, zerbait galdetu nahi izan ezkero edo komentatu nahi izan ezkero lasai eta egiteko. Eta hori, besterik gabe, Amaiur. Gurekin, Vale. Amaiur, pixka nahi nuke kontatzea nola sortu zen diskoa egitearen ideia. Bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta, diskoa hasi zen duela urte asko eta asko. Aitataiok beti bizi izan gara kantuan, bertsotan, izan da gure harremana indartzeko, mekanismo edo modu bat, eta diska hau edo proiektu hau da apur bat horren harreman horren erakusleio. Eta, hasi ginen gitxi gora bera nik nituenean 7-8 urte inguru, ez? Eta aitak ere baldiatzen zuen musika eta bertsoak eta mundu hori nirekin harremana sendotzeko, orduan berak bere segan sortzen zituen kantuak, ez? Kantuak eta melodia. Eta gero bizgeletan kantatzen genituen, gero nik biaietan kantatzen dituen, eta orduan genituen 5 minutuko telefono horietan, berak deitzen zuen espetxetik, etxeko telefonora edo amaren telefonora edo dena delakoa, eta beste telefono batekin grabatzen genituen aitaren audio horiek edo aita kantatzen, eta gordetzen nituen, ez? Eta aitak baita esaten zian, kantu honak dira, eta ni izan behar nintzela apur bat bere manaierra edo apur bat hori, eta hitz egin behar nuela talde ezberdinekin, eta kantuak musikatu behar zirela, eta hori zen gure aspaldiko proiektu hori eta diska sortzeko ideia hori, baina nabil hitz egiten duela 10 urte inguruko kontu batetaz. Eta gauzak zelan diren ere duela 2 urte inguru topatu nituen aitaren audio zahar horiek, grabatutako telefono dei horiek, eta, zitzaidan buruan bezala, ideia apur bat, sorpresa bezala aitari oparitzeko, edo, sikiera, saiakera hori egiteko, baina egia esan hasieran ez neukan inongo bermerik, ni musika munduan ere ez naiz inoiz ibili, eta ez nekien ere aurrera aterako zen, ez aterako, baina, hasi nintzen apur bat, Euskal Herriko artista edo talde edo ezberdinekin kontaktuan jartzen, eta apur bat aipatzen ez, begira, nik daukat audio kartzelero bat, aitarena kantatzen, gero bestalde batetik letra idatzita eta ez daukat besterik, eta gero ideia da, apur bat aitari oparitzea diskoa, ez? Orduan izan zen
hasi nintzen duela 2 urte apur bat harreman horiekin, eta urte bete egon ostean eurekin lanean edo, egia esan euki dute kriston jarrera denek, gustatzen zait aipatzea, denek kriston lana egin dute trukean ezer jaso gabe, eta hori eskertzekoa da, elkartasun hori, maitasun hori ere erakutsi digutela, eta urte beteren ostean lortu nuen aitari CD-a oparitzea aurreko gabonetan. Pentsatze dut momentua deskriba ezina izango zela, ez? Bai. Aitaren adurra eta... Gainera beti aipatzen dut, aita, saltxeroa edo badauka izaera hori apur bat horrela, ez? Eta gutxidan ikusi utitzi gabe, eta egun horretan geratu zen hitzi gabe manionean diska, eta bai oso momentu polita, batera entzun genuen, batera kantatu genuen, eta oso polita. Itzi gabe aipatu den, eta Amaiur nik duela urte batzuk ezautu nuen, furgonetan, Mirentxinen, eta egia esan, gozada bazan, ze kotxean sartu, eta lehenengo revueltan edo ja lotan zeon, da esnatzezan, ez genuen, ez? Baina bai, ala ere, alaitasun puntua eta ematezun nola ez. Bale, kontatu iguzuta ez, pixkate prozesua eta zein izan den, nei hasiera-hasiatikan arreta eman zian izenak, ez? Pizpirri, bai? Eta, nahi nuke, pizpirri, eta ez hori bakarrik, ez? Pizpirri, pozgarri eta pizgarri. Pizpirri hori ze ote dan, nahi nuke kontatzea. Bai. Azkenean, proiektu honek barnebiltzen ditu gure bizitzako hainbat bizipen eta esperientzia diferente. Alde batetik daude espetxaldi osoan zehar sortutako kantak ez, gero beste alde batetik dago Pizpirri izena. Eta, Pizpirri izena dator, aita Kastellonen zegoenean aurkitu zuen, patioan alkantaria baten landare txiki bat. Eta, erabaki zuen landare hori hartzea, plastikozko botila bat hartzea erditik, betetzea lurrez aurkitzen zituen gauzekin betetzea, eta, egin zion lorontzi bezalako bat, ez? Eta hor zeukan ziegan, eta, ez dakitzen bat urte izango nituen, baina, ume bat entzat, ez? Jabetero ninduan bizgelara, eta aita, eta zelan dago Pizpirri, Pizpirri zen landarearen izena. Eta zelan dago Pizpirri, eta esaten zigun, ondo dago, azten ari da, ez? Eta ninen, pues ez, azkenean ume batentzako. Eta, zuk espetxan ezin duzu ez animalia ez landarerik eduki. Eta, landarea basi joan azten. De hecho, bertan agertzen den irudia, da Pizpirri beraren argazki bat, baina, bertan marrazki bihurtu da bezala, baina hori da benetako irudia. Eta lako batean ez, atera zigun bizgela batean ez, eta esan zigun, orain eraman etxera eta zuek zaindu. Eta, eraman genuen etxera eta handik aste betera hil zitzaigun, ez dakitito genuen edo. Eta hil zitzaigun Pizpirri, orduan, hasieran zelako disgustua, baina, baitak egin zizkion bertso batzuk ere barruan daudenak idatzita ez, esan ez, aberre bera ere ateratzen zenean Pizpirri bezala hilko genuen, eskatuko zeola Espainiar estatuari preso mantentzeko, eta holako anekdota eta holako barrekin, eta horrela orduan, iruditu zitzaidan polita Pizpirri izena jartzea, eta pozgarri eta pizgarri ere da aitak egindako bertso baten zati batez, eta jartzen du uste dut, buruz ari naiz orain, baina ez, noizbait hiltzen banaiz apaindu desatela Pizpirri bezala, apaindu nautela Pizpirri bezala kolorez, eta jarri desatela gozatu bakarrik egin daiteke biziartean gero ez, eta gero pozgarri eta pizgarri ere da bertxetan agertzen den beste esaldi bat, eta hortik izena eta agertzen dena. Eta gero, dago ere beste historia txiki bat, dagoela barruan, hemen letren liburuzkan, eta justo erdian agertzen da irudi bat esaldi batekin, eta irudi hori da, ontz baten irudia porrontzio deitzen dena, eta nitxikian nintzenean, egon zen garai bat, nituela pila bat amets gaizto. Ez? Eta gauela amets gaiztoak, edo alan denboraldi bat, nituela amets gaiztoak. Orduan aitak egin zian porrontzio, eta porrontzio zen ontz bat, artilezko bola batekin egina ez, gero paperezko enbor batekin, eta zeukan txano bat. Eta nire egin beharra zen, gauero lotara joan baino lehen porrontzi hori txanoa astintzea,
eta orduan berak harrapatuko zituen nire amets gaiztoak. Eta, umeen burua eta nolakoa den, azkenean nik egun urtatik aurrera edo ez neukan amets gaiztorik, edo askoz gutxiago, orduan, ez, eta justo ondoan dago prebentzioaren irudi bat, eta ondoan jartzen du esaldi bat, dela aitaren, aita Logroñon horbildu zutenean, kide batek egintzian postal moduko bat, eta jartzen du, hemen ere buruzari naiz, aberren da esaten dudan, baina da, maitagarrien ipuinek egiborobiak gordetzen dituzte, ez eren zugeak existitzen direla diotelako soilik, garaitu daitekela diotelako baizik. Eta hori da beste, gure beste bizipen bat igual proiektuak barren biltzen duena, eta guretzako bai apur bat, garaipen txiki bat bezala, inbeste urte eta gero gure aspaldiko ametxori igual, egi bihurtu dena edo, eta azkenean, barne biltzen ditu apur bat, gure hainbat esperientzi edo bizipen. Eta kasu honetan ere beti esaten dugu dela aita eta bion arteko zerbait, baina azkenean izan zitekeela edozen aita ama presok bere seme alabarekin izan zezakeen beste historio batez, erronek badituelako horrelako beste milaka historio, eta hau kasu honetan dela guretik kontatua, baina izan zitekeela herri honek dituen beste historietako bat. Bai. Ez dakit, kontatu dituzun hainbat historiota oso dia norberarenak, oso intimoak, oso barrukoak, eta hau da, ze momentutan, edo ze arrazoik, bultzatu zintun, ez tizen hartola ere burura datorkit, hau da, minungo zeharikan gabe ez, naide, eta hau jendia jakitea, edo naide eta hau zabaldu. Zeratik erabaki zenuen hori? Egia esan, hasiera batean nik buruan neukana eta nire helburua zen aitari oparitzea. Nire buruan neukan ideia zen hori, baitarentzako opari batzena ez, eta hasiera batean etxerako geratuko zen zerbait izango zen. Baina, nik uste dut gero egontzela bi faktore nagusi, igual beste dimentsio hori emateko edo beste dimentsio batera zabaltzeko. Alde batetik nik uste dut dela, atzean badago kriston lana, badago parte hartzen duen jende pila bat, eta parte hartzaile batzuk ere esaten ziguten, polita izango litzatekeela igual beste zabalpen bat ematea, atzean daukan historiagatik eta orduan nik uste dut alde batetik badela ere bai, atzean dagoen lan guzti horreri aitortza bezala eta eskerron bezala, eta guzti hori, eta gero bestalde batetik ere uste dut, gaur egun errelatoaren osaketa honetan edo errelatoaren osaketa hau egiten ari garen honetan, aipatu dan bezala kasu honetan gure historia da, baina izan zitekeen Euskal Herriko beste historio bat, hau da azkenean herri honen beste historio bat, beste hainbat dauden bezala, eta nik uste dut, errelatoaren osaketa horretan ere, erabaki genuela apur bat, aurrera ateratzea edo zabalpen hori ematea, eta apur bat nik uste dut bi faktore nagusi horiek direla igual bultzatu gintuztenak, igual publiko egiten edo zabalpen hori egiten. Urte luzeak diata, aita barruan dutela eta hor, ze oroimen dakazu, lagunak, auzokideak, besteek ze, nola ikuste zintuzten? Nola ze betaurrekoekin beratzen zuten? Nik esan barut, justo zentzu horretan o pertsonalki, ni beti egon naizela oso babestua nire ingurunez berdinetan, dira hainbat egoera igual beste batzuk ez direnak horren eroso egon, edo nire kasuan beti egon oso babestua, bai ikastolan, bai nire inguru hurbilean, bai familian, Eta, egia da, nik uste dut hemen aipatzeko ere izan direla prozesu ezberdinak bezala. Ni txikian nintzenean esaten zidaten aita zegoela lanean, Eta bere lana izango zela, Kordobako bizgalatik ikusten zen zirrikitu bat harresian, eta bere lana izango zen, zen harresia botatzea, eta orduan harresia behin botata aterako zen etxera, Orduan, esaten zidaten, nindoala ia betero harresia begiratzera eta ikusten nola berdin, orduan, ez dakit zer pentsatuko nukeen, baita lan egin gehiago edo ez dakit. Eta gero ia,
uste dut, gero ere, askotan gertatzen zait, ez dakidala ze puntutaraino diren nire nik dituen oroitzapenak edo kontatu didatenetik nire buruak eraikitako pentsamendu horiek, ez? Azkenean nik uste dut batzutan nahasten direla biak, ez? Niri klasekide batek esan zian aita espetxean zegoela, eta nik ez daukat ere oroitzapen bat, ez? Nik ez dut hori ez dut ez dago gogoratzen, baina nik uste dut ere umea izanik, ez? Azkenan igual ez niela edo ez niola helduek ematen duten garrantzi hori ematen, ez? Alde batetik ere uste dut, nik esaten diate, ez? Zure aita espetxean dago, eta amak kontatzen dit. Ni joan nintzen amaren gana, eta esan niola, aita kartzelan dago? Eta esan zian bai, eta esan omen nion, bale, ez? Baina nik uste dut ere bai, ez? Azkenean, ni atxeatzen nengoen, 3-4 urteko tarte horretan. Eta nik ere uste dut, askotan, umeak garenean eta espetxaren inguruan irakasten digutela kontzeptu bat, espetxean dago jende gaiztoa, espetxean dago gauzak txarto egite dituen jendea, gero espetxea irudikatzen duzu kaiola batean bezala, eta nik esaten nuen, nire aita ez da gaiztoa, nire aita ez dago hor, orduan ikuste dut, bizi badirela prozesu ezberdinak, eta gero gogoratzen dut ere bai, pixkat nagusiago egina ala eta nire ingurunean nire inguru hurbilan etzegoela beste motxiladun aurrik edo espetxean zeukan beste zeniderik, eta orduan amak bai egin zuen beste motxiladun aurren gurasoekin kontaktua egin edo apur bat harremanetan jarri, ez? Eta antolatu zituen, ez dakite, kerala batzuk bezala, ez? Eta nik ere ikusteko zegoela jendea nire egoera berean zegoela, eta jende horrek jarraitzen zuela bere bizitzaren normaltasunez, orduan apur batez, nik ere ukitzeko igual referente alduago batzuk, kasu horretan edo garai horretan baino nagusiagoak ziren, ez dizen barne ere bazegoen talde horretan. Eta nik uste dut hori, badirela apur bat, etapa ezberdinak eta gero eta nagusiago egin eta gero eta azten joan nahala, konturatzen zara eta konstientagoa zara egoera batzu eta orduan apur bat hori, baina egia esan ni beti egon naiz nahiko bestua zentzu horretan. Bai, bitan aipatu duzu zatitxo hontan ama. Bai. Eta horretaz ere nahi nuke hitz egin, ez? Hau da, kasu honetan, ez? Bai. Zutabe sendo edo ama. Baina amaren papera, motxiladune aurren amaren edo aitaren kasua, ez? Ama barruan egon ezkero. Bai, ama egon zen ere bai, atxerotu zuten nik 19 hilabete nituenean eta atera zen 4 urte nituenean, baina egia esan ez dut ondo gogoratzen tarte hori. Eta bai, gainera, gustatzen zait ere beti esatea, ez? Uste dut beti jartzen ditugula erdigunean presoak eta gehienetan ere preso diren gizonak, eta uste dut emakumeek, nire kasuan amak, amamek egite dutela kriston papera, eta herri honetan ere bete dutela kriston papera, ez? Nire kasuan amak zaintzaren papera, nire heziketa, nire zaintza, nire bizitza bere apur bat zaintzaren zutabe hori, eta nik beti esaten dut, ez? Amarengatik ez balitz, este barco se hubiera hundido hace tiempo. Orduan beti eta egia da, eta uste dut oso garrantzitsua dela ere euren papera eta egin duten lana erdigunean jartzea, eta eurei ere aitortza hori ematea merezi dutelako, eta askotan esaielako ematen, ez? Egun Arriet Basaurin daukate, bai? Eta duela hilabete batzuk hirugarren gradoa eman zioten, ez? Hortane, zuen, ez? Zirkulotxo txiki horretan eta egokitu behar izan dezuen egoera berrira edo, ez? Bai, azkenean da, azkenean da, ikastea bizitzen ere pertsona horrekin, ez? Aitanik ezagutu izan dut, nire bizitza osoan zehar orain arte hilabetean behin orduta erdiz, ez? Bizgela batean, eta azkenean bizgela batean, eta ordu eta erdi daukasunean, dena da polita, edo beti saiatzen zara tarte hori alik eta hobekien aprobetxatzen, badakizulako, hilabete baten ostera arte ez duzula berriro elkarri ikusiko, orduan, uste dut, orain ari garela ere, ez? Ikaskuntza edo ikasketa prozesu horren barruan, eta
niretzako pertsonalki, eta hau da oso pertsonala, eta azkenan etxe bakoitzean egoera diferenteak daude, eta, bueno, gure kasuan izaten ari da nahiko erosoa, nahiko polita, baina nik uste dut ere bai, ez, ni harrapatu nagoelako, ja, adin igual nagusiago batean, edo nik badaukadalako apur bat, ez, nire bizitza bideratuta, orduan ja, aitak ez dut esan behar, ordu honetan etxan egon behar zara, ez, edo, esan nahi dut, azkenean, askotan ere pentsatu izan dut, ez, igual aita duela 10 urte aterako balitz, ez, azkenean nik amarekin ere oso harreman estua izan dut beti, eta nik amarekin egin izan dut urte askoan zehar, orduan, ez, batean igual ere egoera batzuk, esaten duzuna joe, batean dator pertsona bat, eta kentzen dit nire amarekin daukadan espazio hori, ez, batean esaten dit aginduak ematen dizkit, eta esaten dut nik nor da pertsona hau nire aginduak emateko, ez, eta uste dut egokitzapen bakoitza mundu bat dela eta egokitzapen bakoitzak ere bere pausuak eta bere denborak behar dituela. Gure kasuan izaten ari da oso polita, ez? Azkenean orain aitarekin konpartitzen dituan momentuak ez dira, ez, apur bat diskaren kontu guzti honekin ere bai, ez, baina dira kafeak, dira izoskiak hartzea, da apur bat beste bizitzako beste etapa bat, eta bueno, azkenean guk baita izaten dugu. Galdutako denbora ezin da berreskuratu, baina bai aprobetxa daiteke geratzen den guztia eta horretik duguna. Orduan, hori, nik uste dut, ez? Eta, bueno, egia da ere bai, izan dela ere etapa bat progresiboa, ez? Osa, esan nahi dut, bueno, lehenengo Kordoba, gero Castellón, baina ja hurbilketekin hasi zirenean izan zen lehenengo Logroño, eta gero Basauri, ez? Eta behin Basaurin egonda hasi ziren lehenengo, bueno, irtera programatuak, ez? Presoentzako apur bat, gizartearatze horren barruan espetxak antolatutakoak, gero ziren 48 orduko baimen horiek, gero izan zen 1.2, gero, izaten ari da ere oso progresiboa, orduan horrek emate izu denbora, ez, apur bat egokitzen joateko eta zure burua ere txip horretan jartzeko, ez, azkenan ikasi behar duzu bizitzen pertsona batekin, etxarena inoiz bizi, azkenan, ez, bakoitzak bere ohiturekin, bakoitzak bere apur bat bere egunerokotasunarekin, ez, eta horrek ere eman digu, igual, denbora hori burua horrere jartzeko, ez, atera ahala armairuan bere tokia egiteko, ez da izan batean atera eta etxean zaude, apur bat hori, progresio eta egokitzapen horren barruan, eta gure kasuan izaten ari da polita eta erosoa, baina beti ez dela horrela, eta de hecho oso normala dela erreza ez izatea, eta askotan ere ez duela askotan erraza izan behar, eta askotan ere ez dela ondo ateratzen edo espero bezala gauzak ateratzen, eta hori ere normala da. Ez, askotan uste dugu igual, behin atera eta barruan dagoen pertsona dena izango dela, bueno, ez dakit edo polita edo, baina, bueno, askotan ere gauzak ez direla horrela, gure kasuan bai edo nire kasuan, eta ni oso modu politean bizitzen ari naiz, baina, bueno, eta nik uste dut ere honetan diskak ere badaukala garrantzi handia, zenik diskarekin ere banatzen ditut bi etapa bezala, alde batetik sekretupean bezala eramandako etapa hori, ez, azkenan aitak ezekien ezer, eta bueno, nire inguru txikia, hurbil txikian ere komentatu nuen, baina jende gutxirekin, eta gero beste alde batetik ja diskoa behin oparituta berari eta behin publiko egin ostean, ez, berarekin bizitzen ari naizen bigarren etapa hau, azkenean, ez, gogoratzen dut egiten genituela igual kartelak edo batera, edo apur bat, ez, eta hori ere elkarrekin bizitzea, eta hori ere biok batera konpartitzea oso polita izaten ari da. Vale, bueno, diskora itzuliko geha pixkat, nola kristo egin daiteke hau da, solano bat, deskontrol, oiana iguaran, ez? Bai. Hau da, jende horren guztiaren atea jo, eta venga, horrea bolie, bai? Nola inden hori dana? Bai, hori, hasi nintzen apur bat, pixkat, bueno, ez galduta bezala, baina apur bat ezagunen bitartez edo, eta egia da gauza batzuk, kantuak askeran batzuk dira makarragoak, beste batzuk dira erromeriara bideratutakoak, orduan, hemen beti, gustatzen zaitere aipatzea apur batez, igual dira markantu, eta lehenengo kantua da porrotxekin
egindako sarrera bat, hau egia da izan zela pizkat ere, bueno, niri, egiten ninduan ala okruditzen zitzaizkidan igual gauza berriak, ez, eta azkenean igual niretzako edo, bueno, motxiladun umentzako edo, bueno, niretzako pertsonalki porrotxi izan da oso figura, bueno, referentea niretzako eta urte guztiagoetan oso bidelagun garrantzitsua. Orduan, okurritu zitzaidan proposatzea sarreratxo bat egitea berarekin eta apur bat kontatzen dugu zein den Pizpirri landararen historia. Gero, daude uda taldea, begiratuko du inorrez azteko, beti gustatzen zaita aipatzea. Esne beltza edo ez, Solano. Solano, bai. Dago uda taldea, brigade, loko, deskontrole eta direla apur bat kantuak pizkat makarragoak edo, rockeroagoak. Gero dago ere zerurik ez kantua dela Eskorbutorena eta hori egiten dute Roberto Mosok eta bere garaian Sarama taldekoak beste ezagun batzuekin. Gero dago Erromeriara bideratutako bat dela Sabik egiten duena, Sabi Solanok. Gero dago bat nondan Mari Jaian, niretzako ere, berezia dena egiten dugulako lagun artean, ez batu ginen lagun batzuk eta lagun artean kantatzen dugu kanta hori. Gero dago Nora ezean kanta egiten duela Inautel Horrietak, eta nik uste dut kantu honek oso ondo isladatzen duela igual diskoa nondik datorren, esan bezala kantuak daude telefono dei batean oinarrituta, aitaren telefono dei horietan edo grabaketa horietan oinarrituta, eta baina utek erabaki zuen aitaren audio osoa mantentzea, hau da telefono dei hori mantentzea, eta berarekin kantatzea eta musikatzea. Orduan azkenean kanta hori da, telefono dei zahar hori ez, duela urte pila bateko telefono dei hori, musikatua eta berak ere aitarenkin kantatua, edo aitaren atzean bere ahotsa jarria, eta uste dut isladatzen duela oso ondo nondik datorren diska edo jatorria edo ulertzeko. Eta gero, amaitzeko daude bi kanta, bigarrena da ondarea deitzen dela bertso bat, eta esan bezala, bertsoak eta musika eta beti izan dira gure harremana egindartzeko mekanismo edo modu batez, eta ni 8 urte nituenetik aitak nire urte betetze egunean eta gabonetan oparitzen dit bertso bat. Orduan niretzako beti izan da oparirik berezina, beti gogoratzen dut urte askoan zehar urterik urte, beti bai urte betetzean eta bai abenduaren 25ean goiz itxaroten nuela baitak deitzea eta bertsoa kantatzea, eta oraindik hunkitzen naiz, eta bertso hau da berak aurrez aurre kantatutako lehenengo bertsoa. Duela 2 urte seginenean baimenekin eta justo bertso hau izan zen aurrez aurre, berak ni esnatu eta kantatu, orduan erabaki bai. Eta gero grabatu genuen biok batera audioa, ikasi nuen eta egunean bertan biok batera grabatu genuen eta hor jarri nuen eta hori ere polita. Eta gero, azkenengoa da, Ametsen Piratak, eta Ametsen Piratak da, hartu nituen, listo, utziko dut hemen, eta hartu nituen aitak egindako bertso guzti horiek eta egin nuen kantu bat bezala. Bertso guztiak elkartu eta kantu bat, eta jarri nintzen harremanetan 10 bertsolarirekin, eta denek batera kantatzen dugu kantua, eta hori dira 10 kantuak diskarenak. Eta ze etorkizun edo aurre ikusten diozu, honi? Gu egia da, mendikan nora, Hollywoodera, edo ze bideo ingo duen. Egia da, guazela pizkat sobre la marcha, ez dena izan da, dena izaten ari da pizkat horrela, azkenan erabakizten den ere ateratzearena, atera zen Durangoko azokarako, eta hasieran ere, apur bat beldur hori, ez genekelako noraino helduko ginen, edo apur bat, azkenean gaur egun ere zaila da jendearen gana heltzea, eta guretzako horren bere izasen zerbait, genukan beldur hori apur bat, ere jendeak zelan hartuko zuen edo, eta egia da, jaso dugula guk jarritako beste maitasun, nik uste dut, dagoela maitasun eta gozotasun oso eginda, eta jendeak ere helarazi digu hori, orduan zentzu horretan harrera izan da oso polita eta guretzako ere oso berezia. Eta hemendik aurrera guk beti esaten dugu, helduko da jendeak nahi duen tokiraino, azkenean orain ari gara apur bat, orkezpenekin edo apur bat zabalpen horretan, baina azkenean, esaten dugu, lorada dia berriro Pizpirri, baina jendeak esango du noraino helduko den edo zelako etorkizuna izango duen.
Bai, aipatu duzu zertxo bai lehenago, ez? Errelatoarena, hau da esatea, hau Euskal Herrian historien parte da, ez? Eta gaina, bueno, hori nire ekarpena da, baina oso modu, positiboan eta hau da, bidean nola ez, egon dia oso momentu zailak, baina esatea, Loretxo, ez? Kimu horrekin edo, ez? Bai. Eta hori ere eskatu nahi dizu egozu, hau da, hemen entzundakoa eta hori, eman da zabalzazu eta hori transmititzea, eta ez? Ez dakit, jakin nahiko ez du zerbait gehiago, edo galderen bat, edo komentarion bat, ez lotxatu, etxean gaude. Jakingo dute ja historia. Baina agian besteekin elkar banatzeko edo... Gero igual anekdota bat ere, graziosoa edo kontatzeko, justo hori, ni hasi nintzen duela 2 urte prozesu horretan, sorkuntza prozesu horretan edo, saiatzen harreman horiek egiten eta eta nik naukan intentzioa emateko aitari, hasi nintzen, duela, abendu urtarril batean, duela 2 urtekoa, eta neukan intentzioa saiatzea ematen urte betera edo, zen gero ninduan 5 hilabete kanpora. Eta izango, ja ni urtarrian hasi nintzen, eta urria izango zen edo ez, eta batean, ja hurbildu zutenean basaurira eta espetxean egiten zituzten hainbat tailer, edo ez, sanpantzarrak, edo kontzertuak, eta alako batean joan zen Labasu. Rapera kantatzera. Eta orduan nahi eta super emozionatuta, eta esaten zen, etorri da Labasu, eta ez, eta baten esaten dit, eta hasi nahiz egiten rap bat Labasurentzako. Karo, hori zen, lehen egiten zituen kantuak hasi, baina ja edo lorte pila bateko kontua. Eta baten esaten dit, gaunen telefono zitza egiten ja urrian, nik ja pila bat kanta banituen. Eta hori egin diot, nago egiten errapat Labasuri, eta zitzen kantatzen rapat telefonoz, eta esaten dite, goratzen duzu kanta horiek, zelako kantak ziren, zegoen ere balada bat, eta hori inauteko ondo egingo zuen, eta ez dakiz erreta, karo, papatean hasi zen ez, eta nik, eta nik baneukan, de hecho baneukan kantua inauten gatik bidalia, ez, edo eta bestain bat kanta, eta nire esaten, eta horiek ja, eskengo dira ez da galduta, ez, zelako, ja, ez eta justo Labasu joan zelako, eta bapaten esaten ditu hori 2 hilabete lehenago erari eman aurretik, eta ni ama, eta gero justo gainera izan zen, dena jarraian ez, gero gainera nik eman nion gabonetan, baina etzean demorarik ematen gabonetarako fisikoan heltzeko, eta urtarrian 25ean zen bere urte betetzea, bere urte betetzea da, baina oraindik bada, baina eta ni otsailaren batean ninduan 5 hilabete kanpora, ez? Orduan zaten nion urte betetzean, heldu bat gara bai urte betetzera, eta apur bat hori ez, orduan, justo genukan baimen bat lortuta, 2 egunetakoa, 48 ordukoa, orduan plana zen, urte betetzean eskatzea, eta bere urte betetzea ez, kalean ospatzean lehenengo aldiz, batera, eta hori ez, eta deitu nuen diskografikara, eta esan zidaten, 25erako ez eraltzen, igual 27, 28erako ez, orduan, nik esaten ez, azterketa bat daukat, eta ezin duzu 25ean eskatu, berandoago, ez dakiz zer, eta eskenan, bale, eta eskatu genuen 27, 28erako. Eta justo, urtarriaren 25ean euki genuen bisa, ospatu genuen aiten urte betetzea bizkeran, eta justo egun horretan bertango izan, deitu zikuten diskografikatik, zeudela diskoak, ez, orduan esan genuen, begira gauzak zelan diren, baina, egun horretan, baina egun horretan sekretua zen, guk espetxera ezin dugu sartu diska, orduan ospatu genuen berak egindako 20 batekin eta bizgelan, eta gero 2 egunetara ja baimenan ja oparitu nion, eta ja zan nion tori, eta ja ni banoa 5 hilabete. Baina, justo gainera kointzidentziak eta lakoak, baina polita. Polita, Venga, zeuena daitza, bota. Edo nork. Beldurri gabe. Zuk biltzen dezunean, zunean, hori biltzen ezan, eta hori. Baita oso emocionantea izango zan zuretzat, ez? Bai, gainera. Gainean betetzen ari zea, pinpan, orain beste bat, une hori baita ere,
oso gozoa izan bertu zen. Bai, gainera, nik hori ez, hasieran ez nukan ere sinongo bermerik, ze gainera, uste nuen ere, ez nuen jendea inengo konpromiso batean sartu nahi, ez, olako beldurra eta baneukan, eta igual, batzuk niri eskerrak ematen, ez, horrekin kontatzearen, eta nik ez, eskerrik asko zuei, ez, honekin laguntzeagatik eta proiektu honetan parte hartzeagatik, eta gainera, denak portatu dira oso ondo, ez dute trukean ez erreskatu, kriston maitasuna ere jarri diote, kantu gehi eta kriston mimos landu dituzte, gainera batzuekin ere dut aukera estudioetan egoteko, hartu naute eta zendu naute ere bai pila bat, eta hasiera batean hasi nintzenean ere, eta hasi nintzenean baioskoak jasotzen, eta jaso nuenean lehenengo kanta izan zen, fau aurrera doa, ja aurrera, baina bai, oso onkigarria prozesua, eta gainera mak esaten zian, hasiera batean, esaten zian, ke ba, eta bialinean lehenengo kantua ja, esan zian, zelako biak negar baten, eta bai, oso polita. Bai. Besteik? Ez? Bale, eskerrik asko. Eta hori, esandakoa, hau ez da bukatu, bai? Esan nahi dut, hemen Amaiurrita entzundakoa eta zabaldu eta iskat argi hori beti auki, bale? Eskerrik asko, ba. Eskerrik asko. Barru kulturalak.